Eta kamaran bestalde, Edurne Errea, Steilasko ordezkari bezala dugu gaur, eta hor hariko zaigu, edo eriko gara hobekio erranta solasean, inkesta bat egin duzue, pixko bat telelanan inguruan. Dena, lehenik eta behin, egunon, Edurne? Egunon, Joseba. Bueno, kontatu diguzu, pixko bat konfinamentu garai honetan, eran daiteke irakaskuntza telelana bidez aritu izan dela zuen horren inguruko inkesta bat eta lan bat egin duzue, azterketa lan bat. Kontatu diguzu, pixko bat zeintzuk izan diren emaitza orokorrak, gero sartuko gara banaka pixko bat kontuetan. Bai, bueno, Nafarroko Hego Euskal Herriko hezkuntzak aldaketa iraultza bat jasan du, 24 ordutan, pasatu ziren eskolan egotetik telelana egitera. Eta hezkuntza sistema errango genuke moldatu dela. Inkestaren ondorio nagusietako bat, bada, pues, bueno, jendeak haunitz jarri duela bere partetik, bai irakasle, bai familia, bai ikasleek, eta moldatu direla, eta nola hala lortu dutela hezkuntza sistema berri hori martxan jartzea oso denbora gutxian. Eta, bueno, horren azpititularra izango litzateke, horren prezioa altua izan dela batzuentzako, izan ere lanzama handia ekarri die. Irakasleei o langileei eta guztiei. Batez ere zertan somatu izan da, ordua haunitz egin behar zituztela, edo zertan batez ere aipatu dute lanzamaren kontua? Bueno, ondorio esanguratsuenetako bat da irakaslegoaren gehiengoak sartzen dituela lehen baina ordu gehiago. Hori da ondorio esanguratsuenetako bat. Gauza honi sartzen dira jokoan, joanen gara pixkanaka ikusten inkesta aztertua hala. Baina, bueno, 24 ordutan egin behar izan duten adaptazio horrek lan handia ekarri du gehiengoa ez zegoelako prest. Ehuneko 38ak aitortzen du teknologikoki prest zegoela lan hori hartzeko. Gehiengoa ez, orduan izan behar izan da autoformakuntza bat ikasleak atenditzen zituzten momentu berean. Eta birplanteamendu bat bapatean. Eta horrek ekarri ditu batez ere ordu haunitz eta estres maila altua. Beraz, kakotxartean jartzeko edo modu batean gabeziak zeintzuk izango ziren batez ere nabarmendu izan direnak inkesta honetan? Gabeziak izan dira lehenengo ez jakintasuna, eta hor nik sartuko nuke Nafar gobernua eta Eusko Jaurlaritzaren utzikeri moduko bat. Ez jakintasuna izan da, bestetik medio faltak somatu dituzte batzuetan, ez? Askotan irakasle batek baldin badu 20-25 umeko gela bat, 2-3 atzean gelditzen direla ikustea oso gogorra da, jasan ezina da, eta gure helburua beti da guztiekin aurrera egitea, ezta? Orduan hori beste gabezia bat izan da, ikasle eta familia guztiak ez daudela prest. Eta beste aldetik irakasleen artean ere, egon da, teknologia medio nahikorik ez zuenak, etxeko baldintza egokirik ez zuenak, etxetik lan egiteko, eskolak itxi dira eta umeak etxean daude. Orduan horiek izan dira pixka bat nik uste azpimarragarrienak. Eta joko dugu banan, pixko bat aipatzen zenuen lehenbizikoik, hori ez, nola baitere sistema bera ez zegoela prestatua etxetik lanean aritzeko. Horrek beraz, ekarri du ondorio bezala, haunitzek ez jakitea sistema bera, adibidez, nola erabili, pentsatzen dut. Claro. Ez da ez zegoela, o ez dakitela nora erabili, ez zen existitzen. Orduan, asmatu behar izan dute oso azkar. Eta, klaro, hitz egiten dugunean hezkuntzari buruz, hitz egiten ari gara batxilergoaz, hitz egiten ari gara lanbide heziketaz, baina aurre hezkuntzaz ere bai. Orduan, etapa bakoitzak diseinatu behar izan du bere ibilbide propioa. Eta hor eskolak eta langileak izan dira hausnartu eta indar guztia jarri dutenak hori aurrera eramateko. Zeren hezkuntzatik etorri diren aginduak edo instrukzioak beti etorri dira gero. Arazoa, eskolak konpondu eta gero hezkuntzak instrukzioak ekarri. Hori izan da, hilabete terdi honetan errepikatu den tonika. Beraz, erran daiteke, irakasteko beste modu bat ikasten hasi direla irakasleak. Irakasleak eta ikasleak. Ze
alde honak eta ze alde txarrak ikusten zaizkio, balen badago, hilabete terdi batean ateratzeri, ez dakit, nolabaiteko konklusioak irakasteko modu oneri. Bueno, uste dut goiz dela horretarako batez ere, ez delako denborarik egon ikusteko ea ze emaitzak ematen dituen irakasteko modu honek. Bueno, nik uste dut hau neurtu daitekela familia eta ikasleen egoera pertsonalaren arabera, ezta? Irakasle baten ikasle taldeak ongi funtzionatzen badu telematikoki, erran nahi du, medio egokiak baldin baditu, familia giro egokia baldin badu, orduan lana errazten da eta atera dakizkioke alde positiboak, ezta? Egunerokoa dagoen hortan bizi, familiarekin gauzak egin, errezetak, sukaldatu, etxeko kontuak. Aldiz, pantailaz beste aldeko egoera hori ez bada ona, kalteak handiak dira. Orduan, alde onak eta txarrak. Alde on bat izango litzateke honek ekarri duela parada hezkuntza sistemaren inguruan hausnartzeko. Eta denak behartu gaituela dugun sistema eskolako presentzial hori zalantzan jartzeko. Eta hori beti ona da hortik aurrera hasi daitekelako eraikitzen. Beraz, aipatzen zenuen hori bat, berez etzagola egituratu, etzagola egina, pentsatzen dut edukiak nola irakatsi, modu tinko batean, ez? Pentsatzen dut hor bakotxak alduen neurrian aritu izan dela, edo zerbait bateratzeko aukera izan da, nahi dut edukiak ematerako orduan, edo irakasle bakotxak alduen neurrian berak bere burutazioz asmatutakoa egiten zuen. Hasieran 15 egunerako zenean, gutxi gora bere irakasle gehienek bazuten planifikatuta zer egingo zuten. Orduan uste dut lehenengo etapa hori hala modukoa izan zela alde horretatik. Zer irakatsi, zer egin eta zer ebaluatu, ezta? Aste Santua eta gero, Aste Santuan izan zen Espainiako Hezkuntza Ministroaren hitzaldia, eta hortik aurrera sortu dira komeriak. Hor ez da argi gelditu edukiak aurreratu behar diren ala ez, azterketak egin behar diren ala ez. Nafarroako Hezkuntza Departamentuak instrukzioak eman ditu horren arira, baina ez ditu argitu. Orduan, momentu honetan, ikastetxe bakoitzean, edo zuzendaritza, edo irakasleak berak erabakitzen ari dira edukiak aurreratu edo ez aurreratu. Hori konplexua da. Zehaztu dituzte, bai batxilergo 2. mailan eta DBH 4. mailan. Hori zikloz pasatze hori balitz garrantzia duen bakarra. Hezkuntza guztiak du garrantzia eta beste zikloetan gaia zaila dago eta berriz ere langileak dira aurpegia ematen dutenak eta beraien juizioz ari dira jokatzen. Beraz, oraindik ez dago garbi, momentu batean aipatu zen, agian aprobado general erran zuten delakoa, baita ere bezaldetik batez ere 2. batxilergoak eta hor gainditu beharreko selektibidade antzeko froga hori egingo zela. Orain nola egingo den eta guzti hori oraindik hori nor zehaztu behar du azkenean. Hemen Nafarroak, horrela da, ez da? Hori da, Nafarroako Hezkuntza Departamentuak zehaztu behar du eta erkidegoan Hezkuntza Sailak, Eusko Jaurlaritzak. Hori da kontua, aprobado generalarena oso gai polemikoa izan zen, ezta? Guretzako, irakasleontzako, norbaitek ikasturtea errepikatzea beti da egoera excepzional bat eta beti da aztertzeko moduko zerbait, ez? Orduan, honakoan erran zuten. Aprobado generala emango da, baina behar den kasuetan errepikatuko da. Hori da gure lan egiteko premisa, beti. Norbaitek ikasturtea errepikatzea erabaki konplexua da, eta hori profesional taldea biltzen da erabaki horiek hartzeko. Osea, alde horretatik berdin jarraitzen dugu. Ez, erran daitezke, 3 zatitik 2 nolabait ere ikastetxean eman dutela ikasleek, eta, azken zatia, batez ere, hain naiz batxilergokoak. Horiek, orain,
zeren arabera neurtuko dute? Lehenbiziko bizatien arabera, ondokoa hori nola kudeatuko da? Badago, irizpideirik erran nahi dut, ez bada heldu ministerialitzatik, ez bada heldu Nafar gobernutik, azkenean zein du ikastetxe bakotxak bere erara, edo nola egingo da hori? Bueno, batxilergo bigarren mailako bukaerako froga, ebau delakoa hori da froga bateratu bat, orduan irizpide bateratu bat izan behar da bai ala bai. Eta bitartean maila horretako ikasle eta irakasleak ari dira zain. Jakin gabe oso ongi, pues batzuk urduri jartzen dira eta badaezpada ematen dute eduki gehiago, nahiz eta ikasle batzuk atzean utzi, beste batzuk erabakitzen dute ezetz, konfiantza dute lehenengo eta bigarren ebaluazioa izango dela, orduan ez dute aurreratzen eta errepasatu. Osea, horrelako kaos moduko bat sortu da, batxilergo bigarren mailan, instrukzio zehatzak ez daudelako. Bueno, hori ari gara pixkoa begirezen, bestaldetik aipatzen zen baitere gabezien artean, haunitz aldiz, etxe batzuetan, adibidez, zuntz optiko horik ez zegoelako, edo konexio oso txarra zeudelako, zenban dezagun, ikasle zenbait, edo haunitz, ez daki zein izango den kopurua, hortaz galdetzen dut, baitere gelditu direla, agian klaseak ezin zituztela ongi jaso, ez da? Pentsatzen dut. Bai, begira, eta hemen sartzen da jokoan Nafarroako hezkuntza sistemak duen segregazio maila altua. Nafarroako hezkuntza sistema publiko eta pribatuaren dualitate horrekin dago segregatuta, eta eskola batzuk badira getoak. Jarri dezagun Iruñeko Sanduzelaia auzoan, bi eskola daude, D eredukoa eta A eta G eredukoa. Batean, arriskuan dauden aurren kopurua bada 80 ingurukoa, eta bestean bada 15 ingurukoa. Horrek zer erran nahi du? Orain egoera honetan, diferentzia horiek areagotzen diren horretan, eskola batean 15, eskolak agian jasaten aldu eta baliabideak jarri horiei laguntza emateko. 80ak ezin badu jarraitu, hori da kaosa eta drama. Zeren badira ikasleak, bere janari osasuntsu bakarra eskolakoa dela, maitasuna jasotzeko tokia eskola dela, eskolak berdintzen du gizartea. Sistema segregatzaileak desberdintzen du, eta egoera honek askoz gehiago, ezta? Ireki du, zabaldu du arrakala pila bat. Ez dugu daturik, zenbat ikasle diren ez dutenak baldintza egokirik hau jarraitzeko. Badakigu eskola eta auzoen arabera oso desberdina dela, eta atenditzeko moduak izaten ari dira ezberdinak. Horre ere, igual astuna nago, baina berri salatu nahi dugu Nafar gobernuaren jarrera, zeren eta eskola batzuek ordenagailurik ez duten ikasleei materiala prestatu diete eta astero, 2 astero, 4 egunero etxera eraman. Edo nolabait gurasoak eskolara joan material horren bila. Eta aste santua eta gero, lan pakete berri bat zetorrela, Nafarroko hezkuntza departamentuak debekatu zuen hori egitea. Gurasoak ez ziren eskolara joan material bila. Orduan ja, kasi jartzen gaitu pobreek ezin dute ikasi tesitura horretan, horrelako zerbait, ez? Hori gogorra eta demagogikoa da, baina, bueno. Bueno, eta ze ikasketa gehiago, edo, ze gehiago nabarmendu du, pixkoat egin duzuen inkesta honek? Bueno, langileen aldetik, langileei begira, lana etxetik, telelana erraten dugu eta badirudi oso erresa dela, ez? Mundu guztiarentzako, baina, badira ongi hartu dutenak, behar bada 100 kilometroko desplazamendua duten langileak, familiari gabe eta alakoak, etxean gelditza eta patxadaz lan egitea ongi hartu dute. Eta, nola edo ala moldatu dira. Badira beste kasu batzuk, agian ume txikiak dituzten familiak eta edo helduren bat zaintzeko, norbait bere kargu, zailtasun handiak izan dituzte telelana aurrera eramateko. Arazo teknologikoak ere 8% batek salatu ditu, gure inkestaren arabera, 8%ak ez zituen baliabide egokirik informatika arloan lanik egiteko. Arazo pertsonalak zituztenak etxetik ongi lan egiteko badira gehiago, 30 inguru. Hori. Etxean baliabide egokirik ez osotara.
Oso esanguratsua da ere inkesta erantzun duen gehiengoak ordu gehiago sartzen dituela lanean. Eta, bueno, prestakuntzari dagokionez, telematikoki lan egiteko 28% batek errandu, prest dagoela edo eroso sentitu dela medio berri hauekin lan egiteko, baina aldiz 72% ez. Horrek eran du, alde handia dagoela, nolabait ere 160 asko da, ez? Bai. Eta 72 balen bada oraindik gehiago. Eta honen aurrean, pixkoa ze izango da, nolabait Steilasek hartuko duen erabakia, edo bultzatu behar duzuen zegin behar duzu Nafar gobernura aurkeztu, ez dakit, irakaskuntza komunitateari agertu, zein da pixket orain momentu honetan azterketa honen ondorien egiten duzuen hausnarketa. Bueno, irakas komunitateari aurkeztu diogu, jada, eta hauek dira orain ditugun datu gordinak. Hasierako momentutik, datu hauek biltzen hasi ginenetik, egin dugun lehenengo gauza izan da Hezkuntza Departamentuari eskatu lanpostu guztiak ordezkatzeko. Jendeak bajartu du, umeak izan ditu, edo horrelako kontuak, eta Hezkuntza Departamentuak ez ditu ordezkapenik egin. Egin du gutxi gorabehera existitzen diren ordezkapenen beharren 80%. Egin duena izan da beste langileak kargatu. Orduan, Steilasen eskaera da ordezkapen guztiak egitea. Hasteko lan zama neurgarria izan dadin. Hezkuntza Departamentuari eskatzen diogu ere bai instrukzio zehatzak. Nola egingo da 3. ebaluazioa, zer hartuko da kontuan, zer ez da hartuko. Instrukzio zehatzak zeren irakasleek nahiko lana dute beraien egunerokoa aurrera eramaten, ezin diote hainbeste denbora dedikatu hausnartzera nola izango litzateke hobe edo nola tal. Hemen nagusi bat dago, Hezkuntza Departamentua da, eta instrukzioak behar dira, lehen bailen. Eta, honekin egingo duguna da prestatu ere bai datorren ikasturterako. Zeren badirudi gogorraziko dela, ez dakigu presentzialki jarraitzeko aukera izango dugun edo ez, eskoletan, eta berriro gertatu behar bada honek prestakuntza ona behar du. Eta presentzialki jarraitu baldin badaiteke lanean, Steilasetik orain ja hasi gara erranez plan bat behar dela, errefortzua beharko da, ratioak jaistea uste dugu dela punturik egokiena, ume gutxiago gela bakoitzeko, horrela bertako irakasleek denbora eta dedikazio gehiago dute ikasle bakoitzarendako. Titular batzuetan entzun da, 2 gelatarako irakasle bat nahi dutela eta hortik mugitzen joan. Hezkuntza ez da bakarrik bertan egotea, lan handia da. Orduan laburtuz ordezkatu, instrukzioak eta datorren ikasturterako ratioak jaitsi eta errefortzuak jarri. Beraz, ja aurtengo urtea, erran daiteke ez dela presentziala izango, kenduz batxiller 2. urtekoak, horiek azkeneko horra ez dakite ongi, baina hor 15 edo hilabete hori bai igual joan beharko dute beren institutotarat eta horrela, ez da? Beste gainerakoak denak ez da inor, ez da presentziala izango aurtengo ikasturtean. Badirudi, titular batzuk irakurri ditugu ere bai, erraten zutenak 6 urtetik berak umeak eskolara joaten ahalko direla. Gurasoek lan egin behar badute. Hori, beste disparate bat. Eskola ez da bakarrik aurren aparkalekua gurasoek zerbait egin dezaten. Eskolak askoz gehiago balio du. Horrekin, ez dakigu, berriz ere ez daudelako instrukzio zehatzik. Dena gelditzen da buloetan. Eta horrebestez ja zuek egin duzue inkesta, baitere hausnarketa bide eman duzue, orain, beraz, ja, erran daiteke datorren urtera begira gelditu, eta honetatik, nolabaiteko ikasgaiak edo hortzen, mai gainean jarri, ez da? Hori da, azken finean, Steilasek untakoan egingo duena. Bai, itxoiten gelditu ez, hemendik ekainera lan handia egonen da,
badirelako fleko haunitz konpontzeko oraindik. Eta ordezkapenena orain egin behar da. Guk garbi dugu ikuspuntua, inkesta honek gainera, indarra ematen digu gure horretan jarraitzeko. Hemendik ikaskuntza aterako dugun edo ez hori ez nahi zain positiboa, zeren gure ikuspuntua eta agintzen dutenena ez da oso antzekoa momentuz. Sindikatuok lanean jarraituko dugu hezkuntza sistema duintzeko eta merezi duen lekua eta presupuestoak emateko. Hezkuntza departamentutik oso beltz ikusten dut nik dena. Bueno, zer ratioetan eta hola, aldia handia dago, zuek planteatzen dituzuen ratio eta nolabait ere aginte aritzatik planteatzen diren ratioetan? Ez dugu proposamen konkreturik egin oraindik. Oraintxe bertan ratioak badira, 25koak aurretalen hezkuntzan, 30, 35, DBH batxilergoan. Hori jaistea, gutxienez, 20-25 jaitsi beharko litzateke. Paktu bat sinatu genuen sindikatu gehiengok 2018an, paktua, hezkuntza hobetzeko paktua bazen. Eta honek ekartzen zituen irakasleen saio zuzenen murrizketa, adin batetik aurrerako irakasleen ordu murrizketa, badirudi paktua bertan bera gelditzen ari dela. Ez dira betetzen ari. Horrek eramaten gaitu pentsatzera, ratioa jaitsi baino egingo dituztela murrizketa gehiago. Oraintxe bertan, izkutuko murrizketa batzu jasaten ari gara, ordezkapenak ez daudelako. Orduan, beltza dago. Sindikatuak fuerte jarraituko dugu horretan, uste dugulako benetan oso importantea dela hurrengo ikasturtea ongi prestatzea, hezkuntza sistema duin bat izan nahi baldin badugu. Datorren urtean, erran daiteke, gainera urtengo gertatu diren gauza hauengatik gogorragoa, zailagoa izango dela, erran du materian aldetik, nahi balen bada parekatu aurten adibidez, nizer dakit DBH-en dauden batzuk, laugarren DBH-en daudenak, parekatzeko edo batxilergoan sartzeko eta guzti hori horrek bakotxak, baitere eskola bakotxak, nola baitere hartu beharko ditu eta irakasle bakotxak bere irizpideak edo nola izanen da hori. Datorren ikasturtea hasiko da hemendik 4 hilabetetara. Eta orduan egoera izango da desberdina. Eta pentsatzen dugu egonen direla identifikatu beharreko behar berriak. Zeren ikasleek, eta ez berriz ere erratzen dut, ez da berdina 4 urte edo 14 izatea. Batzuk agian bizitu dituzte egoera traumatikoak, beldurra pasa dute, estres maila handia izan dute, orduan beharko duten atentzioa behar bada, segurazki ez da bakarrik akademikoa izango. Akademikoa ere bai, baina eskolak pertsona txiki hoien alderdi haunitz kubritzen ditu. Orduan ikusi beharko da nola dauden ikasleak, nola datozen, kontuan hartu beharko da nondik datozen, eta hortik abiatu. Bai, ateratzen den konklusioetariko bata, aipatu duzuna Esteban Garbi, hain zuzen ere, pobreek, nahi dut, alde hortatik, zerbait errateatik hitza xume eta denak ulertzen dutenak. Gutiena dutenak, hontan ere kaltetuenak izango direla. Noski. Eta horregatik beharko da harrera plan bereziki potente bat, eskolara bueltatzen garenean. Egongo direlako, mota guztietako beharrak, baina egongo dira behar gordinak, beste batzuen artean. Beste behar batzuk izango dira oso xumeak edo eramateko erratxak, baina beste behar batzuk izango dira gordinak. Eta prest egon behar dugu horri aurre egiteko. Eta hori, ja erabat fokalizatuta daude, baita ere non dauden beharrik handienak, aipatzen zenuen Aistion ikastetxe bat, hain zuzen esan duzelaikoa, pentsatzen dut hori ja tokian toki, ja identifikatuta daude. Bai, eta eskola batzuk, eskola guztiek identifikatuta dute nola dauden beraien ikasleak. Hori bada hezkuntza sistemaren beste lanetako bat, ez? Bermatzea denak ongi daudela edo zertan dauden gutxienez jarraipen bat izatea, abandonorik ez egotea zentzu horretan.
Mhm. Izan da, baita ere alde hortatik adibidez batzuk orain eskola ez dutelako ordenagailurik, familian ez dutelako zegoera proposena edo hainbat gauzangatik erabat erran daiteke eskola utzi dutenak? Egon dira, noski. Noski, eta haur eta lehen hezkuntzan behar bada erresagoa da familian gana jotzea edo beraien gana iristea, eta kasu guztietan ez dira iritsi. Baina ja DBH eta batxilergoan non ikasleak autonomoagoak diren, eta igual gurasoek autonomia gehiago ematen dieten, hor egon dira, desagertu diren ikasleak. Ederki, Edurne, bestaldetik, konfinamentua nola eramaten da, irakaskuntza eta konfinamentua ongi, edo bueno, zurire estresa suposatu dizunek? Egia erran bai, pixka bat bai. Ni oso kalean egotekoa naiz, eta honek, bueno, ekarri dit pixka bat, goitibera bat. Pues azken galdera hori da, zer egingo du Edurne Erreak konfinamentua, bueno, jarran daiteke zerbait hortan gaudela, jetxiora horretan, ateratzen ari izango zela, baina zer egingo du konfinamentuak itzen den lehendabiziko egunean, edo konfinamentuak itzen den biramunean? Lagunekin elkartu eta mendira joan. Ederki, hori ja lehen bailen izaten alde, mil esker, pixkoa eta saltzeagatik, Steilasek egineko inkesta, eta baita ere hortik atera diren ondorioak. Oso ongi, mil esker zuei, ahotsa emateagatik.